Bombardeo bizizibena zan Trueba, Antonio Trueba, forala zan. Dauen Elisa, Caja de Rosa, Marisa bela bai. Elispe txikizien euen, da urte bat... Hori grabazio bat da gure txien. Andra Mariko bombardeo berak gaurrin biziziba. Hori, eske nik gero pentsatot behin hola insanien olako da San Agustinen ikusi gendun. Egin zan ba alako dokumental bat. Gure txien badaki grabazio daula, gure Javierreken je, Truebai, foralai. Zebera foral eta Bilbon euen. Eta Bilbon euela esautzien Durango bombardeota. Da han kontepan dau, segidon etorri zan Durangora, da zer ikusi eban, da zer egoera topo eban. Ez que Elisa kontran foralak empinatxie. Eta guri logie han bizi zen. Bueno, guri xikota. Esaten dabe guri lehengo zine, Marisa Ilinzala, urte balan nino Jesus bat eskuen da, lehengo bomba jauzi ziren antra Marisa naiek eta urtean kalera. Antxe topa ben ba... Kabe, ez da, abrigua zero, baina Jesus umien, bezuen da, lehenengo hartu behana. Da, antxe bizi ziren, nik hatxo harien, bueno, nire.